etorri herri irratiko entzule. Ongi etorriak bezala Eusko Ikaskuntzak zuzendu eta antolatzen duen irratsaio honetara. Bezala, sintonia eta musika honekin hasi egin ohi dugu beraz gure irratsaioa. Eta gaur, horretaz hitz egitera gatozkizue, musika eta museoetaz, oihartzunen dagoen herri musikaren txoko azalegia. Mila bederatzireun dalagogeita hamaseigarren urtetik honutza, zenbaitzuen eskuartean ibili eta gero, eta behar adinako antolaketa, berrantolaketa eta renovazio lanak egin eta gero, 2002 urteko martxoak geroztik, martxoaren lehenengo egunaz geroztik, ateak zabalik ditu, esan bezala, oihartzunen kokatzen den herri musikaren txokoa. Nonbait, musika munduan dabiltzenentzako eta ezberdinentzako erreferentzia eta azken finean dokumentazio zentrua bilakatu den herri musikaren txokoa. Honetaz hitz egiteko gurekin hemen hiru lagun, Eusko Ikaskuntzaren hiru lagun, henik eta behin Eusko Ikaskuntzako musika saileko lehendakari den Gotzon Ibarretxe, ongi etorri Gotzon, kaso, ongi etorri. Bestetik eta herri musika txoko honen arduradun gisa, Jandari Beltran ere gurekin da, Jandari ongi etorri eta eskerrik asko zaut ere. Eta Eresbil lantaldetik eta musikan eta oihartzoko ingurunean oihartzun handia duen talde honetako arduradun, Jon Eresbil izango dut, ongi etorri eta egunon. Jon Bauez, izan bezala, eta besterik, Gotzon Ibarretxe eta Jandari Beltran, hiruroi ongi etorria. Hasi agian, arduradun nagusitik hasiko ginateke, ari garelako elementu edo behinat nahiko berritzaileena den bati buruz hitz egiten. Jandari Beltran, zer da? Oihartzunen kokatzen den herri musikaren txoko hori, dokumentazio zentro hori. Zerdan, zer izan nahi duen, Euskal Herrien gaudenez, Euskal Herri musikari buruzko dokumentazio zentroa, non kokatzen dira herri musikan, kontemplatzen diren, bai hotxak, hau da, soinutresnak eta baita ere grabazioak, gero literatura, herri musikari buruzko testoak, eta bestalde batetik irudi artxibo bat. Eta guzti hori, jende guztiari eskaini nahirik, hau da, bai jende arrunta zentzu honean esan ez, jende alako kuriozitate minimoa, musikari buruzko kuriozitate minimo sentitzen duen horri, baita ere ikastetxeeko bai irakaslegoari eta bai ikaslegoari, babitzai berezean, neurrian eta bere moduan eskini nahian, eta gero herri musikan, neurri batean edo bestean, parte hartzaile diren diei, joleeri eta ikertzaileeri, eta, jende guzti horri, Eta ez dakit, hori da, izan nahi deguna, eta hori da guk bete nahi degun helburua. Asmo horrekin jaio zen ere, ala beste modu batera galdetua, nola ideiatu zenuten proiektua? Jaiotzak ez zirez, zerotik izaten, horre izaten da beti ordunaldi luze bat, Nik ezagik kaso honetan ordunaldi nahiz hasia zen. Ni txistu eta zertaztutekin hartu nuen momentu hartatik, edo Isidro Sorenarekin gero 15 urte nituela, harren eskutik herri musika eta herri dantzak eta herri kulturan harren eskutik mundu hortan sartu nintzela, edo handik gutxira argia dantza taldean txisturari eta musikari gisa ninguela Juan Antonio Urdeltzan agertu zela,
edo ue utzi eta erabat musikara, ez dakit, urte asko dira, tartean, eta egia da, bueno, herri musikan nire buruan bide hortan ikusi nuela guztoz, eta hasieran kasi, han jarri nindutelako, banegoen, gero egia da, asko disfrutatuet, gozatuet, musikatu naiz, eta hortan haitu naiz, nire bizi osoan, ez? Eta nik esan duke idea hau eta proiektu hau eta ja gaur egun ikusten eguntza helburu horrekin eta nik esan duke 1980 urtean orduan Aita Donostiaren kantzeneroa prestaketan eta orduan ja nola beltea orduan ja ikusten genuen ja honen beharra eta hau aurreateatzeko aukera. Zuri emiziko galetuko abian kanpoko egiaz, denagun jon bagoez edo gotzoni barritxe, honen beharra altzegoen, premia altzegoen, zuek ikusi dizute elementu berritzaile bat dela eta komplemento gisa beharrezkoa dela, musikaren munduan, gure ingurunean. Bai, nire ikastunez, gero esango du, baina. Eresbilen aldetik eta eresbilen gorrotzen musika aldetik arrun komplementarioa dela esan daiteke. Herri musikak ez du konposagileen musikak ematen duen bidai berdina eukiten eta horrek esan nahi du bai dokumentu desberdinak ematen dituela sortzen ahazten dituela eta jasotzeko ere desberdin izaten dela eta musika tresnak ere askotan desberdin samar izaten direla. Horrek esan nahi du, guzti hori orain arte zer jasota zegoen, baina gutxi. Eta noski zentro bat ez sorti hortara dedikatzen da asko segurantza eta exigentzia handiago aukiko duela eta argun komplementarioa izan daitekeela, eresbidez kasu honetan egiten lanekin. Eta gozon, azken baten gainera osagarritasun hori bilatu behar dela, ez da? Euskal Gizartean txikia izanik eta gure esparruan txikia izanik bilatu behar dena da hori elkarlana azken baten, ez? Osagarritasuna eta elkarlana nola bai zarean funtzionatzea, ez da? Nik usteko zigarretxea dela den zarean funtzionatzea, ez? Eta elkarnatzeko lotura horiek indartzea, ez? Eta ez bakarrik eresbilekin, musikaren txoko berria hau, berria da, eta testu hizkuntzarekin baita ere, eta azken batean, bakoitzak badulako bere arloa nola bete izateko, baina, arlo horiek ere, zera egiten direlako, bat ezteren gainean ere solagatu egiten direlako. Baina gainean nik bakatu gotzen nahi, baina esango duke herri musikaren txokoa ja zentro bezala publikatzen danean, publikora irekitzen danean, bi gauz oso argi usten dituela, bat patrimonioa jaso duela, ez nahi dela, pandarik esan duzela, ez dela zerotikazio, eta jaso dan zer azaltzen duela eta erakusten ari dela, eta hori oso importantea da, ez patrimonio hori zaintze alde batetik, eta gero patrimonio hori erakustea beste aldetik, difusioa ematea. Ni uste bi gauz oso importantea direla. Patrimonio horretan, Juan Mari Beltran, zer aurkitu ganezaken, herri musikaren txoko honetan, bertan doazen edo kurioso edo musikazale, irakasleek edo ikusteko eta jotzeko behintzat ikusteko aukerarik balin badute, zintzu dira aurkitzen duten elementu instrumentu patrimonio horren barrenean. Kurioso horrentzat, zera dago bereziki erakusteka, soinu tresnen erakusteka. Bilduma guztira 1200 soinu tresna izango dira, horietatik ia erdia Euskal Herrikoak, eta beste, munduko beste herrialdetako soinu tresna dira. Eta hori, ikusgai 430 soinu tresna daude. Nik uste dut modu itxurosoan. Oso itxurosoan. Horrek esan nahi dut, eta hori importantea zendea jakin bezan, erakusten da osoaren erdia baino gutxiagoa dela. Bai, 1200 aipatu ditu, eta 450 bat zole ikusgai. Zortzireun... eren bat, ja. Baina, hori kurioso horrentzat, ez?
Eta, bueno, nik uste dut hori, zanen nuena, alde batetik saiatu gara, antolaketan, zientifikoa izan nahian, didaktik izan nahian, eta beste alde batetik ere, erakargarri izan bertzela. Eta, bueno, aldan eta harinena, nik uste dut zelain tokietan harindu beharko dugula hendik ere bitrina batzuk, eta plazaz plaza, horla antolaturik, aeriofono plaza, eta membranofonen plaza, aeriofonen plaza, korrofonen plaza, hola da, plazatxo bat taldeentzat, baina hori horrela dago antolaturik, kurioso horrentzat. Gero, esan behar kurioso horri ere, ez bakarrik, soinetresnak ikusi bakarrik ez, bitrina guztietan, badago, ohartxo bat, nik badakit zenbait kuriosoek, ez dutela irakurriko, bestek bai. Badakit ere, zenbaitek irakurriko dute, akordioa interesatzen zaielako, akordioa bitrinan idatzia dagona, eta ez dutela irakurriko beste bitrinan idatzia dagona. Egiara ere, osatzen dela informazioa, kaso gehienetan, argazkiekin, soinetresna ondoan dauden argazkiekin, tresna hori nola hartzen dan, non jotzen dan, ze ingurunean, zer nolako ingurua du tresna horrek, hori ere importantea dela, eta gero, lortu dugu bai bizita gidatuentzat eta bai bakarkakoentzat, audio sistema bat non, bakoitzak entzun dezake tresna horren hotxa. Muestra bat, hogeita mar bat segunduko muestra bat. Hori horientzat. Eta gero, esan behar dago, esan behar dago gaina, badegula janeiz eta itxia egon ofizialki, oirikia ez egon, badegula ja hor historia txiki bat egina, zen eta 70 talde edo personatik gora pasabira lan batzuek egitera eta horko materiala gabiltzea. Alde horretatik, soinetresna guztiak konsultagarri daude. Esate baterako, orain urte bete eta herri edo, bikote bat etorri zitzedan, Donostiko konservatorio nagusitik, akustika asignaturan, eta txistu azterketa akustiko bat egin behar zutela. Herri musikaren txokoa, ia 40 txistu daude, eskualde Bizkaian egindakoak, Gipuzkoan egindakoak, Nafarroan egindakoak, epoka diferentetan egindakoak, egile diferenteak eginak, eta horiek ezazaterako denek hartu izuzten, denak neurtu zuten, bai fizikoki, bai akustikoki, eta lan hori egin zuten. Esan nahi dut horrekin, hori hor dagoela, eta karo, bai, alako lan bat egin behar duen horrentzat, fonoteka erabati konsultagarria dago, biblioteka erabati konsultagarria dago, eta irudi artxiboa ere bai. Beraz, nire uste, erabat osoa dela, ez? Ez jakin abeagian sartu eta kurioso horrek ere bakarrik kuriosoak asko eraman dezakela bere barrenean etxera, baina ikusita. Noski baiet. Bai, irudi aldetik instrumentuak biztan daudelako, ez bakarrik instrumentua, baizik eta askotan, Tomarik esan duen bezala, argazkietan pertsona bat nola eukitzen duen instrumentu hori, edo nola jotzen zen, edo zen medioa jotzen zen, esplikazio txiki bat ere, eta gero entzumena. Orduan, gauz guztiekin, eidea bat egiten da, herriko musika hori ze kokagun edo ze ingurunean jotzen zen eta nola. Eta zer gertatzen ari da Gipuzkoako ingurune horretan musikarekin? Epatzen dut, badirudi, susperraldi batean gaudela, agian, edo... Gauzak ez dira improvisatzen, Azeko lan mardula eta gero, gertatzen diren gauzak dira. Horren atzitik dago, ez pertsonen, bakarrekako pertsonen lana, baizik eta taldeen lana, ingurunearen lana, masa sozial baten lana, hori gotzanek igual, gehiago, ezakik. Ez da gitan, nik ez mokatuko Gipuzkoara bakarrik ez da, Gipuzkoan sortua eta Gipuzkoako jendearekin, baina ez bakarrik Gipuzkoa. Nik uste gaina ireki beharko izatekela ez bakarrik, territorialki, baizik eta kontzeptualki ere, nik uste beste alor batzuk ere jorratu beharko dituzkela, folklorea bera orokorrean hartuaz, eta folklorea etnomusikologia bera, nik uste funtzio ezberdinak betetzen ditula, ez bakarri museistikoa, gero, musikistikoa, didaktikoa esan duen zazela, ikerketa mailan, eta ikerketa mailan, ez da posible Gipuzkoara mugatzea, eresbilen proiektua bera ere, ez da
da Gipuzkoa mailakoa. Nik nien horren ez zuten agian herri musika txokari begira, nuen hori esaten, baizik eta garbi dago, Gipuzkoaz gaindi zabaltzea agian beharrezkari duela, azken zilean atrakzio puntu bat delako, eta jendaren ezagutzari begira beharrezkari delako, baina bai agian, horren gutxi, Miramar Jauregian konservazio gorena itin izanagatik, edo sortzenari diren zenbait ekitaldi eta gauzengatik, inguru denetan bintzat badiudiri susperraldi batean gaudela, eta gen horregatik gehiago zaten duen. Baina horrek ez dugu nire ustez lotelarik, hori izan ziteken hemen, izan ziteken Bilbon. Batzutan kasualidade, edo, momentu konkretu baten, pertsona konkretu batzuk, eta eginkizun konkretu batzuetan bildu direlako, eta horrela zatu delako. Nik ez nioz, Nerean, kasualidadea ere, lehen aipatu duzu ez, pertsona konkretu batzen lan algarrik izaten, bakoitzak aurkitu dugu erantzun bat, izan dugu erantzun bat, gure proposamenei erantzun bat toki baten edo ostean. Nik ez nuen mugatu nire proposamena Gipuzkoara. Nik presentatu nuen toki askotan, azkenean bi tokitatik erantzuna personan. Bat Nafarroan eta bestea Gipuzkoan. Azkenean niretzat, gauza, zen urte asko horrein izela, debalde lanean, enbalde ez dut uste baina. Orduan, debalde lan aitea, merkeago ateatzen ziteran, oi hartunan, Nafarroako iturenen baino. Behar bada igual, itxain daiteke sensibilitate batet, sensibilitate sozial, baita ere erakundeen aldetik, erakundeetaz normalean oso gaizkitzen egiten da, baina batzuetan ere ongi egiten da, erakundeetan sensibilitateko pertsonak aukitzen dituzunean, hori ere ona da eta zalogarria edo eskergarria. Hori esan nahi nolata ez da kasualidade ez dela ere. Neurri horretan ez da la kasualidade. Hoi hartzunen erantzun zuten, beraiek ere alako sensibilitatea, alako helburua eta alako, kaso konkreto honetan, zingenezak edan zer gertatzen da Oarzo alde hortan, horren besteko geologia interpretazio zentroa, eta oskotasunarena, eta orain eleize museoa antolatzen egiela, hor badagoela alako jarrera bat, eta hori dala importantena, baina bestela, orain gozonekin, nik usteet importantena, zure ipatu dezuna izan dara, hemen importantena da koordinatzea, elkarlana, eta, hau hemen kokatu dago, eta hau beste hau hemen, baina gure problema ez dela etxe txiki asko gaudela, zentro txiki asko gaudela, hemen problema ondiena da koordinazio falta. Orduan alde horretatik nik uste denon artean osatu dezakegula hemen kokapen konkretori gabeko zentro handi bat, ondo koordinatua eta elkarlanean funtzionatzen baldin badugu. Eta beste alde batetik demostratu daukagu, hortan nik izaitea igual aprentzia gehiagia da. Eta ere zibileta esperientzia askoz eta handiago, luzeago eta importanteago da, baina herri musikaren txokoa. Martxoa batean, inauguratu zela ofizialki, aurretik ja izan du hor, Bizkaiko jendea lan aitea, Sestao, Bilbo, Barrakat, Bizkaia, Araba, Nafarrotik, Euskal Herri osotik etorri da jendea hor gauza bat bestea konsultatzea. Eta zer esan ere, kanpotik, Dublin, Londres, Niza, horrela ditu da jendea. Aldarretatik nik uste dut, hemen kokatua dago, ondo kokatua dago la uste dut, inguru atsegina da, eta inguru ez atsegina bakarrik, egokia ere, baina nik uste dut denon artean osatu bat duenekela alako zentro handi bat, kultur eta gure kasuan, musika zentro handi bat, ondo koordinaturik, eta nik uste gainera hortan gure aldetik ez dagoa inungo zalantzarik hori horrela horreak edo dugula. Ikuspegi fisikoari garrantzia eman arren, jendea gazturatzeko berrezkoa delako jakin non, eta kokatzen den agian baitere zuen arteko barneko lan hori edo barneko komunikazioari, hor egungo teknologia berriak direla, internet bidez eta hor, basarian egotea zuen artean eta koordinazio lan hori erabat bultatzea eta dinamikoa izatea agian, hori da. Agian hori izateke. Dena den, aipatu dezilazko zemari ingurume fisikoa eta lehen esan duzu ere ituren edo jartzen arteko ziurazki ere jendea agerturatzeko jartzen beti ere komunikazioetikan egokiagoa izango da, iturenera
joatea baino. Bai, nik ala ikusi non, aipatu dut konkretuki lana egitekotan niretzat, lan ordutik kanpo lana egiteko erosoago zela hori, baina gero bestalde batetik nik uste bi inguruneak oso egokia direla berez, oso ingurune erakargarria direla eta naturalak eta baina nik uste geografikoki eta Euskal Herria osotasunean kontuan harturik Oiartzun berra da kokapen egokiago daukala. Komunikazioen aldetik pentsa duzu, bai iparraldea, bai Bizkaia, bai Nafarroa, bai erdikaldeak kokatzen da. Eta oso ongi komunikatuta, ez? Gero ere zilere urbil daukala, eta hori ertxua da. Azken baten gaina, bilakearen antzekoa nik ezak gero nola zernako bilakera izango duen honen, ez duen zenturak, baina azken baten ere zilere ala sortu zen, iniziatiba pribatu batetatik abiatuz, eta gero ja instituzio publikoak gero eta gehiago implikatuz, ustez zure martxa ere antzeko izango dela, Horregazte dugu. Eta honko alekatzea, diru aldetik, Ala beharko luke. Amari, konte guzturin daben, nonkoten den, entzulek eta jakineteten nola jo behar duten, tornola alda ingurunea, baina Oiartzunen non dago hau? Ergoien auzoa. Esan beharra dago, aurretik, gene ofizialki ekitaldi hartan, matxundo bateko ekitaldi hartan berria eman zen, kokapen gehieneko kokapena dela, udalak ja erabaki du beste kokapen berri baten kokatzea, amaseigarren mendeko Ituriozko dorretxean, hor zar berritze lan importante bat egin behar dute, eta, bueno, ez dakit, batzuek esatu dute 2 urtetan egongo berala, behar da gehiago izango da, baina aragua zela, ja hori erabakia dago, baina momentuz eta bitartean, Ergoien auzoan, hau Oiartzundik Lesakako karretera bide zahar hortan dago, Oiartzungo kasko hortatik, Eleiza plaza kasko hortatik 2 kilometro eta erdi, ez da izten 2 kilometro eta laurdeno da, eta horre Ergoien auzoan frontoi bakarra dago, frontoi publiko txiki bat, horren ondoan, frontoi hori berez edifizio edifizio hori leheno auzoko eskola etxea zen, eta eskolak frontoi txiki bat batetan, eta horre jendeak ezagutuko du behar dara inguru hori auzoko, eta orduan berez kalea da tornola kalea, 6garrena, baina nik uste jendeak hobeto ulertuko dira Ergoien auzoan, eta Ergoiengo eskola zarra zen edifizio zen. Web horritik ere badakatzute, irudikoitzak, herrimusika.org, eta emaila nahi ematerik edo baldin balego, herrimusika@herrimusika.org. Bueno, jendeak badaki ere telefonorik edo esku artean izanak gero txekin dezakela, edo izordua, edo zita, edo gerturatzeko, eta telefon hori 942, 9 3 5 7 dela. Eta da, Meri? Eta da, Arestian aipatzen zenituen zutzeuk Amari zenbait plaza herri musika txokonen barrenean, edo kordozonoena, edo membrazonoena, baita ere aerozonoena, eta bar. Zein puntu da interesgarriena zuretzako, edo herri musika txoko honen barrenean, zein elementu izan agian erakargarriena ikusleari begira edo jendeari begira? Kurioso horri begira? Bai, batetik gagun kuriosuri begira, eta batetik musika zala eta musika jakitzen. Nik uste, esperientzia, eta erdiko esperientzia bat egu horrez, bizitarien artean. Nik uste horre, segunda jende nota etortzen dan, alde baten edo estean gelditzen dire. Aurre bereziki, hor gelditzen dire, Aristo Castañuelak eta Kainaberak eta Txaramelak eta hor gelditzen dire, eta gainera, aukeran, bitrina irikizkeo eta tresna bat obestea arrezkeo, are gehiago.
Eta, bueno, alde horretatik da, beste, claro, txikitik eskola bat, etortzen bali mazaitu, hor badago bitrina bat, non modu laburrean kontatzen da, akordioak Euskal Herrian egin duen historia, hasieratik badugu ere hor zorionez, ari batean lortu nuen zengotita soinu bat, hau da Euskal Herrian ezagutzen den fabrika zarrena, Bilbon kokatu egola. Eta, segunda nun kokatzen dira, horre jende asko gelditzen da, lan erritmotatik musikara ditzen, hortan non ote jotzearenak iriko keizatxa da parta. Horregatik nik zehasak nuke. Horren antera, bakoitzaren guztuen eta aintzeraren araberako erakargarritasun puntok argitzen direla dia, no? Bai, gala, bai. Dena den, tailerrak ere antolatzeko asmorik bai. Ezakit orain ardan asizateten edo martxen ipini dituzuen edo alegia jendeak batakit edo zenbait sinutresna lantzeko edo jotzeko edo horren inguruko ikastaro tailerrak. Tailerrak hor, jendearen txat antolatu izan diren tailerrak bereziki ez, hola izan dire, hotx kostailuak egiteko tailerrak, hau da, zilituak egiteko tailerrak, edo turutak, edo txepetxak, edo alako hotx kostailuak egiteko tailerrak. Orain arte egin direnak, egin izan dira, hori, eguraldiaren arabera, on aurrean daukagun terraza horretan, tablero batzuk atera, eta hor bertan. Eta gero tailer asko antolatu izan dira orain arte, baina zentroetan, ez gure zentroan. Hau da, zentro batean jun, ikastola batean jun, institutu batean jun, edo magisteritza eskola hortara jun, eta han bertan, horrela egin izan dugu hori. Baina proiektu harlan, horre kontemplatzen da, alako tailer bat, bizitzak, tailerrak egiteko bizitzak. Momentu honetan, ez daukagu espazio hori, eta egin ditugun gutxi horiek, orain arte egin ditugun gutxi horiek, egin ditugula, eguraldi honek endula eta terrazara atera, eta horiek bai erakargarria direla oso. Hor bai gertatzen da, egin ditugun guztietan, jendea bidali indarrezula handik ez, eta jendea han gelditzen da, ez? 3 ordu bete eta gustora jendean klarinetek egiten, flautak egiten, edo alako perkusiozko tresnek egiten. Bai, zaila dela momentu hortan zute ganatorren ari haizu, fundartzarela esatea, ez? Baina, bueno, hori ere, orduaren asuntoa da, eta, bueno, guk horrendik ere minutu gutxi batzuk arretik baduzkagu, agian galdetzeko, ez, iruro hori, edo, bueno, zuek ikusi, elementu berri honek, eskola berri honek, musea berri honek erakusten dugu musika, bueno, den esaten duen nizu estarraldia, eta musikak baduela etorkizenik, gure artean tradizioa egon dela, eta oraindik ere mantentzen dela. Bai, eski. Hala eta guztiz, ni beti horrela, hotza potentzean ibiltzen nahi. Edo ezagun pentsa, beste herrietan horrelakorik ez duten. Ez gara da lehenengo, orain dikan lan asko dagoela egitea, zorionez zentro hau iretsi da, baina biten luzea dauka, zorionez baita, guk bezala dutogun bezala, eta beste zentro edo beste eraikin faltazezkigula ere izango nukenik orain dik. Herri txikia gara, orain arte nik uste kulturalki infrastruktura gutxikin, naiz eta urte asko eduki herri honek infrastruktura gutxi ditu, eta nik uste horrelako zentro berriak importante direla, baina lan asko falta zaigu. Adibidez? Bueno, pentsa dezagun instrumento museoak adibidez, adibide bat botatzea bakarrik. Herri musika instrumentoak zorionez jasotzen ari gara, baina adibidez akademiko diren instrumenten museorik ez egula, adibidez. Eta badira emeretzigarren mendeko pianoak galtzen ari direla, edo banda, emeretzigarren mendeko banda instrumentoak galtzen ari direla, edo hainbeste gauz, ez? Batzuk joanari jasotzen ari da, zorionez, baina zoritxarrez, orain dela 40 urteia galdu ziren instrumentuak. Badagoela orain lan egitea. Bueno, beti ere egongo da, eta gian hor instrumentuak ipatu dituzula, bentsat instrumentu berri asko erosten ari dira, erosi omen dituzte, orain Miramar Jauregen ipini berri den goi konservatorio horrentzako, eta
Agian ez diretan gomendatzen garen Pentsa izango adibidez, gitarra elektrikak, orain dela hogei tamar urte galtzen ziren gitarra elektrikoa, seguro ja galdu direla, negera biltzen. Adibide bat esaten da. Gozan zuk nola ikusten duzu hori, etorkizun hori musikaren izaera gure artean? Bai, nik uste ere honezen izala, ez batzuk horretu duaz, esan duena, ez bikoiztea, osagarritasuna bilatzea, eta bagoitza nola baita espezializatzea, eta gerokun elkarren arteko lotura horiek indartzea, ez dela ez dauko gutera gehinik, ez. Eta horretan da bizarreke? Bueno, zaiatzen gara pizteat ez, dara da bideak egin garbia baindik, bide gitsi dago, elkarlan hortan bide gitsi dago, adibidez, unibertsitatearekin ia ez dago erlaziorik, baina ez bakarrik musikaren, Entzatzu ere zilektzen bat dauzkan, eta unibertsitatearekin baindik, ia ez du loturarik, ez? Lotura dira banakakoak, baina ez instituzionalak eratun dut ezala. Nik esan nago gure arteko pertsona harremanak onak direla, baina hori segurazki ez dela nahikoa izango. Hor, beste plataforma batzuk eratu behar dira, baina hori hortarako daude. Erakundeak eta administrazioak hori nolabait lotzeko, ikusteko zertarako lotu, nola lotu eta zertan lotu. Bideak egiteko daude. Baina, bueno, arrazoia zu, baina mantendu dezagun dagoen bai, niretzat oso importantea da, alde batetik, gaina proiektatu behar nuke, Jon eta Gozon hemen daudela. Herri musikaren txokoarekiko izan duten jarrera. Alde batetik, ere beti hor, babesten, sentitude, ondoan, hemen Gozon ere, zide dela eta ez dela eta kongresuan errenderian antolatu zela, zeke aukeratu zenuten nola hasi, hori da ez da lagun artekoa bakarra, hori gehiago da. Kongreso huen herri musikaren txokoa iriki gabe zegoela. Han hasi zen, ue erakusiz eta han saio bat emanez, eta alde horretatik importantea da. Eta gero bestea, mugak ez ezagun mugari jarri, ez? Eta nik uste eta adibide importantea daukagula gure herrian ere, eta Donostia. Nun, persona batean, hor aurkitzen dugu, herri musika akademizista, musika mundu eta alde horretatik, eta ez bakarrik hemen, nik aipatzekotan, hor daukagu Bela Bartok eta bestea, eta hor denak hori ja beste beste batean gaude. Esan nahi dudana da, mugarik ez deula jarri behar autoren musika, herri musika, eta dena batean espezializazio munduan. Bai, baina koordinazioan eta elkarlanean. Noski. Otzen zerbait eniratu gartzen duen, eta Donostiaren kasatatu duzu, eta gara batzo gertatzen da, klaro, ekimen pribatuak izaten dira normalean, ekimen individualak, akirakoak, baina, klaro, gero horiek ez badute ona, ez da dira bideratzen nola baita, instituzionalki, horiek galdu eta zea egiten dira, hori importantea da, gero bide horiek egitea, eta lotu da. Galdu, ez doila inor galdu, azteko, eta are gutxiago instrumentu edo elementu musikali gure artean, esku hartan ere izar, Juan Mari, berreskurak eta lan horietan, zer dugu? Momentu honetan, konkretuki, herri musikaren txokoa bizia eta martxan behar diegula, zera hortan, soinu tresnak berriak eta enkargatzen eta bilatzen eta hortan jarraitzea, nik uste dut horretarako ere herri musikaren txokoa tresna oso importante izango dela. Hori uste maria zunik, onari gertatuko nioke, mesedez burokrazian ez galtzeko eta denbora gordetzeko bere buruari denbora emateko, horrendik azotze pentsatzeko eta... Nik hori ez detutziko, aurten esateak erago 2002 urtea, lehenengo lana urtarrilak 6an Tafalian ospatzen den Auroretako filmazioa. Hori horra sinintzen, eta gerozikan beste 6 lanak egina daude, lanak, bilketa lanak, ez? Baina herri musikaren txokoa hori bakarrik ez da, eta esan dezakegu, ekainean hasiko berala, ekainak batean, lehenengo kontzertua antolatu dugu herri musika, bai Euskal Herria eta bai kanpokoa, eta aurten helburu hartu dugu 4 kontzertu antolatzea, udazkena eta negua, eta, aber nola zehatzen dan hori,
eta gero ikusiko dugu horren urtean, baina bai, helburuak eta proiektuak herri musikaren txokaren inguruan da, lan hori egiten jarraitzea, oda bilketa lana egiten jarraitzea, aukera eman taldeak osatzeko, orain Oiartzungo bertsoskolak ekin egea, aber jasotzen obiltzen dugun bertso doinu zaharrak ez berriak, baina bai emateko modu berezi horiek eta hori bildu eta, bueno, ahi gero egin dugu beste bat importantzea, kanpaiko lehen joera zaharrak bildu eta ja jole berrik bat direla, ote jozkaren ere egina dugu, tobera inguruko horrekin ari gera ere, Oiartzun bailaran bertan, eta kanpora begira lanak ere egitekotan daude. Eta gero, gure helburua baita ere, lehen astea, mintegi bat beste antolatzen, herri musika inguruan. Eta alde horretatik, nik uste dut, funtzionatuko degulaz, eta jendeak badago jende bat, jende horrek behar dula, alako gauzak antolatzea eta alako gauzak izatea. Agian, iribilitzek ez, fokalizatzen ari nahi zela zenbaitzuetan sola salio deso jau, baina herri musikara, txoko amitazatik ginela, joan nari, behin hau argia ikusi eta martzen ikin ikenean, zer sentitu zen duen, horren beste horretan horren azetik ibilita gero, satisfazioa, ohorea, deskantzua, mekea. Nik derrepente sentitu nuena izan zen, hori, aztu egiten nuela, egindako zenbait lana, aztu, kostata izan, horren beste kostatagako lan hori, bidean badakizu, momentu gogorrak izaten direla eta, berrepente dena aztu egiten duzula, ez? Eta giatzen zera alde polizia den horrekin bakarrik. Bueno, eta gaizki, Ez, ala behar dula. Bukatzen ari gara, dena den, nahiko nuke egoera aprobetxatu eta, Eusko Ikaskuntzako musikasaileko horregatik nagusiki galdetu ere, nola ikusten duenez, musikaren egoera, aipatu dugun hildo horretatik eta agian, Basku hartan ere Gotun Ibarretxek zer duen, zer lanetan ari den, edo zer komentatu diteken zerbait baldin balego, beniken. Bueno, ni neu irakaskutza ez, dedikatzen nahi zogan eskontzertan ni nire izerkapetxoak egiten ditu baita ere, eta hemen, zein da nitorkizuna, ez dakiz zein da nitorkizuna, ni neure ikuspuntutik beti, unibertsitaten mundua, eta ikerkuntza, eta ikerketak eta hori, ez da, ez dakit, unibertsitatean handik musikak dago, musika gutxi dago, nola baita esateko, ez da, eta nik uste hori garrantzitsua izango dela, gero, lehen ezan dudana, zera, pixkak osatzeko, ez da, lotura horiek eta egiteko, bestela, unibertsitatean nik uste gune garrantzitsua dela, ez iketetan baina bintzat, baina ez aipatu duguna da hori, ez, lan musikistikoa, agertzea, jendea irakustea, ez dakitzea, ez, eta lan didatikoa, era, musika eskolekin, gazkolakin, da, DBH-ekin, ez dakitzea, eta hori garrantzitsua da, ez da, baina gero, hola, proiektzio bezala, ez kanpora begira, ikerketarik eta olakorik espaldin badago, iskat, endogamia utxan geratzen dela uste nik, ez? Eta zentzu hortan txak ireki behar da, ez? Eta hor da dira, infrastruktura, gaur egun, ez? Ez bil toki potentea da, ez? Zentzu hortan eta ez dago aprotxaturik, Google egin duguna obsezia, izan da, individualki, unibertsitaterekin, eta gero esilekin, eta joan bakasi izker, eta hola, ez? Baina, hendik lehen izan dudana, ez bideazko egiteko. Gaian ikuspuntu akademizista edo akademiko horretatik ere... Akademizista, ez? Akademiko horretatik, goi eskola hori, konservatorio goi eskola hori, Donostin ipini izan eta martxan ipintza eta barrakean ona da, ez? Ikasleak eta azterrera bezkundar izateko askotan. Bai, gertatzen da hori zentro da profesionalak zehatzeko, eta kontzertistak egin bat, ez? Nitu gaina partzen dena da ikerketa maila, ez? Ez hori beste bide bada, eta bide gabea hori dago. Pedagogian lan hona egingo dute, baina arrozui da gotzonek ikerkuntza puroan orain girentzat ezer gutxi gatu ikusten. Bueno, otzo honetik hitzartu eta eresilek perdu esku artean edo... Egoitza berria, horrekin gaude aurten ere, ondari bezala guk ere egoitza berri bat antolatzen ari gara, eta nik uste kaina aldera irekitzea izango dela, eta momentu enten kajak mugitzen ari gara,
Nik esaten dudan bezala, manilak eta leio eta argiekin erotikututa gaudela. Bueno, hori pasako da, hori honez, eta gauzak ongi kuatzen direnean edutza berrian, bueno, ja web horrialdea irekiko dugu, zerbitzu berriak, databaseak txukun-txukunak egotea espero dugu, eta nik uste ez genea posibiko dela oso egoitza hobea gautu. Esaterik badago, non izango den... Renterian bertan, Alfonso Amaika kalean, eta lehen niezen lantzegia zegoen leku baten zatian, eta lau pisoko edifizio bat osoa dakagu, deposito, orain arte deposito eskasak genituen, eta orain ja deposito handiak eta ongi antolatuak, eta baita ere ikus entzumenezko zail oso batekin, aurrerapen handia. Berritua eta modernoa, eta horren ondoan ere niezeneko kulturetxe da bintzat ingurune horretan... Kale beran eta... Entzumen dute ere zine eta lako ipintzeko asmoriz, zuek horren parean ere ondoan. Parean, ondoan gaudere. Bueno, beraz, positiboa, eta? Bai, oso positiboa. Zatu bazu horietan ere jendeak informaziorik bideztu du, jende esente gerturatzen behar egin Orain dikez, baina orain itxita gaude, urtea zeratik itxita gaude, baina noski hori jak aldatzen dagunean, eta interneten bidez jartzen dagunean, jendeak hor ikusi izango du, bai euskal musikari dagoen bibliografia, bai euskal musikagileen musikalanak, eta zuen kasuan, Juan Mari, ireki eta martzen ipini berri, baina iturrezko dorretxea buru artean jaranik. Bai, arkitekto berezik joan, arkitektoa ira horretan, proiektua prestatzen, eta horre ere, nik uste dut, irabaziko dugula, karo, orain kokatu dagoen etxe horretan, ez dakaritzen proiektu ber, ez dakaritzen, erreproduziko sistema inplata, tresnak hor daude, baina ez daukagu alako plazarik. Por cierto, plaza hori bukatuko da 60. hamarkadan, 60. hamarkadan, momentuz, hor geldituko da piku ziren tokadisko haiekin, hor bukatuko da historia hori, momentuz, baina, eta ez dakaritzen zuka aipatu duzun taller horiek, toki berrian, alako tallerrak antolatzeko toki egoki izango dugu, biltegi konsultagarri antolatua izango dugu, orain, aldan moduan gorreta daude, aldan eta ordenatu moduan, baina gero egokiago. Bertan, ondoan, eukiko dugu, ez bakarrik guretzat, Oiartzun herrirako, baina han bertan eukiko dugu 250 personetako areto bat. Han bertan ondoan eukiko dugu ahozkotasunaren artxibua edo museoa. Nik uste dut, han beste dimensio bat hartuko dula herri musikaren txokoa biak ere. Bitartean, ergoien gauzuan, Oiartzunean, herri musikaren txokoa bizitagarri, eta gainera hemengo hiru lagunek esan bezala, merezi dula gerturatu eta gerturatzea musika ikasteko. Musikarekin hasi eta musikarekin bukatuko dugula hala delako gure irratsaio hau. Hirurogei eskerrak eman Gozon Ibarretxe, Omari Beltran eta Jon Baguez, eta bakoitza bere esparruan eta guztiak musika gintzan koordinaturik, ahalik eta ondoan jarraitu ezazutena, eskerrik asko hirurogei. Entzun ditute beraz, herri musikaren txokoa herrimusika.org, webgunean herrimusika@herrimusika.org, e-maila eta bederatzi labiru, 4-3-5-7-8 telefono horretan aurkitu dezakezutela. Esan bezala, Ergoien gauzuan, Oiartzunen eta Mendikan gutxika, Iturriozko dorretxera joan gorena.
Euskal Herriko musika tradizioan sarturik, erabat murgildurik 1200 gore instrumentu, soinutresna biltzen dira bertan, eta bertaratu eta horretaz duzutetzeko paradarik badarezitela herrimusika.org 4-9-3-5-7 telefonoan. Gureletik besterik ez, goganar gaur gurekin, Gotzon Ibarretxe, Juan Mari Beltran eta Jon Bauez lagunak izan ditugula, horiekin guztiekin, ikurekin musika hitz egin, gozatu, eta solasaldi ederran egoteko paraderik izan dugula, eta berrengoan ere itzuliko garela, eusko ikaskuntzak ala nahi duelako, beste makina bat egautekin. Arrazizuaren neure duzenean, urko direkzionaren duzenean, bezarka da handi bat, eta horren arte. Handa izan, zintxubideak.